egunon, egun berria egunon, agur gaua. Sinatasun eskubide guztien alde, sinatu, adieraztea zakasunaren alde, emasure sinadura, konponbidearen alde. Autoeskubide demokratikoaren alde. Aldaketa politikoaren alde sinestea da. Pasaden astetik, alegia hori, pasaden larun batetik, gure aurkezpena dela eta, markizue hori estatuaren makinaria osoa, makinaria poliziala, makinaria juridikoa, makinaria errepresibo osoa, gure aurka oldartu dela. Azken batean hori, esan dezakegu hori ilegalizazioaren dagokizuen ezpata hori ba gure buruan dagoela eta orduan hori ba eromen batean sartuta dagoela hau ez da berria eta azken batean egiten duena da hori agerian ustea jakin badakiguna eta konstatazio hutsa dena baina ba, bizi dugun egoera honetan ezin dugula demokraziaz hitz egin. Askotan esan dugu demokrazia zero egoera pairatzen ari garela eta esan dezakegu adibidea bizitzen ari garela, berri dure. Azpimarratzea gauza bat, D3M, demokrazia 3 milioi, sortu dela hain zuzen ere egoera honi buelta emateko, pentsatzen dugulako orain aukera dugula, eta aukera hau ezin dugula utzi pasatzen, ez da? Demokrazia zero egoera horretatik, gure izanak esaten duen bezala, demokrazia 3 milioi egoerara pasatu nahi dugu. Esan bezala, orain dugu aukera, eta hain zuzen ere horregatik deia egiten diogu euskal gizarteari, eta biztanle guztiei, benetan aukera hau aprobetzatzeko eta hildo hontatik eta gu planteatzen dugun helburu honi eusteko, ez da? Argi eta garbi ikusten duguna da batzuen asmoa dela esaten ari da, etengabe aldaketaren atarian gaudela, aldaketari ateak ireki behar zaizkiola edo ateak irekita dagozela dagoeneko, baina batzuen buruan aldaketa hori aldaketa formal hutsa, irudizko atari aldaketa baino ez da dagoena iraun dadin, eta gure ikuspuntutik aldaketa erreala izan behar da, eta esaten dugun bezala aldaketa egoera, ez demokratiko hau, egoera benetan ukatzaile hau, debekatzaile hau gainditzeko eta demokrazian oinarritutako aldaketa erdiesteko. Estenatoki berri bat lortu behar dugu, non gure herriaren eskubideak eta 3 milioi biztanleen eskubideak bermatu behar diren. Eta horretarako urrats importante bat, gure ustez, benetan garrantzitsua eman dezakegu orain. Eta hori da egin nahi duguna. Gero, beste aldetik baita ere esatea lotsagarria iruditzen zaigula biktimismo, gure biktimismoz hitz egitea hori ba zoeren kasuan, bueno, bezeren kasuan, ba Lopezen ahotan, ez da, ahoan, eta esatea biktimismoa inondik ere ez, hain zuzen ere, hori ezin dugula guri egotzi, eta guk pairatzen duguna da debekua eta ukazioa. Eskubide zibil eta politikoen ukazioa. Eta gu bezala milaka herritar herri honetan. Eta hori ez da biktimismo, hori da erreala. Gula izkutuko itun bat Espainiako gobernuarekin. Eta benetan hori ere lotsagarria da. Ituna daukatena haiek dira. Gainera, haien kide esanguratsu batzuk esan da. Eta orduan horren esperoan daudela. Eta hain zuzen ere, esaten duguna da horregatik etzaiela interesatzen inundik ere aldaketa, guk aldarrikatzen dugun aldaketa. Hau da, eskubideak ekarriko dizkigun aldaketa. Gure eskubideen jabe egingo digun aldaketa. Gure herria
beste estenatoki demokratiko batera eramango duen aldaketa. Bueno, bauze, eta orduan, horregatik animatu nahi du jende guztia, benetan, aldaketa errealaren alde, eskubiden alde, baldin badago, guri sinadura emateko. Azken batean, garantia bakarra garelako. Guk esaten duguna hori, independentziaren alde egiten dugula. Gure herria independentzia estadio batera eraman nahi dugula. Baina horretarako ezinbestekoa da, esan bezala, marko demokratiko bat eskuratzea. Eta horretan jarriko dugu gure alegin guztia, guk ez dugu inorren gainatzen. Guk benetan ari gara eta denon begibistan dago gure lana eta gure konpromisoa zertan datza. Besterik ez.